Apa denoi deprodizketan, eta bueno, hemen gera jada pasatutako lasterketa batekin, otsai amaiera ardera korritu nuen. Bueno, Blank Pain Sprint Serieseko orduan igo berrian itzan, B lizentziara, herri zinen. Eta bueno, hau hirugarren karrera zan, lehenengo karrera uste neure kazak egin nula, bigarrena uste, bai zuzenekoan egin nuen. Bueno, ez dakit lehen hau bigarrena zuzenekoan zein nuen, bigarren joan eta gasolina geratu nintzen eta ura. Eta bueno, hirugarren lasterketa ba haus ezan, ez? Bigarren postutik gertatzen nintzen, nire Porschearekin. Eta bueno, pixkate gainetik nahi zuet komentatu lasterketa nola juntzen. Ordueteko lasterketa da, moztuta egingo ez, bestela ordueteko bideoa soluzioa da. Gainera bat bideoa live-ekoa ez izan da. Eta momentu honena jarreko ditut, edo bueno, interes handiena daukatenak. Bueno, ikuste zuten nire autoa da, RUF 12R traka, txuri berdea, gemerauntziako pegatinakin. Eta bueno, hemen lasterketa hasiko zen, BMW hau beltza, bueno, oso azkar abiatu zen, ja kurba hartu baino lehenagotik ja bera abiatu intzen, lantzatu intzen. Neko harritu ninduen, hain azkar abiatzea lasterketa biak, ze normalean, rektara arte zaion behar izaten zea, ez? Lantzatzeko logikoena hori izaten da, bestela desabantaianeko izaten zu. Eta, bueno, esan deten bezala, ni rufakin joan, auto gehiena BMW zian, McLaren batzuk bazaten, baita rufen bat bazegon, baina, bueno, gehiena BMW zian, ze, bueno, pista honi eta jolasa momentu hortan zegoen bezala, BMW-ak ziren auto zeanak, esan dezagun indartsuena zirkuitu hontan. Eta, bueno, jende gehiena BMW-a zabiltzkin, eta, bueno, nire rufa hartu nuen, rufa garri haukadan, naukanez, orain Audi ere badaukat eta. Baina, bueno, gara hartan rufakin, eta, bueno, eguraldian neko hona zeon, neko guztoko naukan temperatura, uste etzegoela oso bero, eta horregatik, ba, bueno, neko gustura sentitu izan ez, lasterketan. Eta, bueno, hemen ikusten dugu lehenengo bueltan, nola, ba, ja, bateko hileran jarreta ia guztia, atzetik hor paralelun bat ikusten da, baina lehena tiratzen, lehenak klasifikazioan desente aterazin, baina, bueno, nire intentzioa zen euste altzan gehiena, eta ero esperotzea, boxesetan gehiago beranduago sartzea bera baino, ba, posizio hori irabazteko. Edo gutxenez gertuan egon da, rebufo aprobetxatuta, ba, hemen txikanean edo adelantatzen zaiatzea. Eta, bueno, ja lehenengo buelta maitzear, txikana sartzen, eta hau gertatu zen. Ja da, lehena boxesetara. Eta momentu eta flipatzen gehan itzan, ze demontreatik sartu da lehenengo itzulian amaieran boxesetara. Eta karo, liderni jartzen nintzen momentu hontan. Eta ez nulertzen ze, jolasage dagoen bezala eginda, derrigortuta zaude boxesetara sartzera, ez? Beraz, berak naiz eta oin sartu depositoan limite baduka. Beraz, naiz eta lehenengo bueltan sartu repostatzera gasolina, ez depositoan limite horrekin, ez zitzaion denboraik ematen iristeko gasolinakin amaieraino. Hortaz, bi teoria izan dituna zira hontan. Bata, izan zen, o gasolina klasifikazioko gasolinakin ateratzen konturatu intzan eta horretik sartu zen lehenbailen repostatzera, hartara ertetzen zanean oin pista maneko garbi izateko eta aldan buelta azkarrenak eginez posizioak errekuperatzeko, edo bigarren opzioa izan zen santzion bat jarri ziotela. Eta, bueno, lehen osan deten bezala, azkarregi uste baino lehenagotik abiatu zuen, ez, lasterketa, lehena tokatzen zaio azbiaraztea lasterketa, eta berak abiarazizun lasterketa kurba baino aurreotik. Ba, horregatik zantzioa jarri zioten, estopango bat jarri zioten, eta horregatik sartu berri izan zuen boxez eta lehenengo bueltan, bezala karreatik desklasifikatuta segon da, eta, bueno,
sartu zen eta nik lideratua, eta momentu honetan nik urduri neon, ze, karo, karreren planteamentoa guztiz aldatzen zen. Nire intentzio zen, bere atzean aguantatu eta parada, bere baina gehiago luzatzea, baina guen tesituraten jarren nintzen, ni nitzela liderra, eta orain, ni markatzen nuela karrera ontako estrategia, karrera irabaztea nahi banun, hau da, nire esku zegoela karrera irabaztea. Eta, bueno, oain ikusi dugu hor txikena horretik BMW-a pixkat gerturatzen, eta, bueno, oain ikusiko zuten interfaz berri behar jarrietela, nahiko komplikatua da hau dana grabatzeko eta, baina, bueno, karrera hona noizean behin ekarreko eta interfaz honekin, beti ere interfaz honekin izan beharko du live-ean ez dauden karrerak, live-ean ezin da interfazak nahi. Eta, bueno, jarreko eskitzutet momentuz posizioak nola zikusten, bueno, batzuetan bugeatu egiten da programa, ez da oso ona. Baina, bueno, hor arboan utziko izutet, eta, bueno, gehi zazpi labzi pintzen duen, bi ez ginituen egin, beraz, pixka bugeatuta dago, gero, ez dakit sektorean pasatutakoan, ometatik pasatutakoan aktualizatzen da denborak, ikusteko diferentziak, autoanak, eta, bueno, oain nire eskuzion, lasterketa, garrantzitsua zen erritmo komodo bat aurkitzea, eta batipat garrantzitsuna ikusten duen eran batea, o beste eran batea, atzeko autoai 1,3 segunduko diferentzia atera behar niola, beran ere reufotik atera, eta hortara berak hori galtzen zuen, ze irutzen zitzaidan atzeko autoa baino askarragoan nintzala. Eta, karo, azkarragoa izan da, baina berak reufoa izan da pixka mantentzeko aukera hori zaukan ere atzean, eta beldur hori naukan ez, eta atzekoa luzeago guten bada pit stopean, akaso lapurtzen dit posizioa, edo gertuatzen bada adelantatzen zehatzen da, beraz. Momentu honetan nahi nuena zan, aldan azkarrean bueltak, 1,3 segunduko hori, 1,3 segundu dia auto hauekin, más o menos reufoa ja galtzen dan puntua, 1,3 segundu horien nahi nituen lortu, atzekoakin, reufo hori kentzeko, ez? Eta gero hortik aurrera, guztoko ritmo bat ezarri, eta denbora honak egiten zehatu. Bueno, denbora ez da aktualizatu, ez da bilo zondot programa. Baina, bueno, lehenengo ikusten zute haritza gero zola baldeni, bat 0,67 bueltakin, normalean bueltak bat 1,48 inguruan azira mentzate ibili ditun, gurpilak ondo zaudenean. Gero amaira aldera 2 minutu inguruan zian bueltak, beraz, bueno, segundu bat galtzen zenuen gurpilan estadu hori pixka txarragoa izanik. Eta, bueno, hemen jartzi zuete denbora bueltana. Eta ikusten da, lauko taldetxo bat hor geneukala eginda. Bena da, ezin dizuedala jarri zein dian lau pilotu hauek izenak. Baina, a ber, posible, ez dakite nola jarri, beraz. A ber, bale, beira, hor goian jarratzen zuet. Lehenengo posizioan ni, bigarrean Nasser Al-Ali hau ezautzen nuen Roof Cup, kategoria C lizentziako Roof Cupean, bere aurka ibilitan egoen. Roof Cupean, eta, bueno, han ere nivel dantzekoa neukan, baina banakien Roof Cupean behintzaten ni azkarragoa, zertxo eta azkarragoa nintzala. Beraz horregatik espero nun hemen ni azkarrago ibiltzea. Eta, bueno, momentuz ez nuen lortzen eskapatzea, ondo aguantatzen zienatzea. Leko uste ez zute, roof. Bi BMW eta atzetik beste roof bat zegoetan. Eta jada, bosgarna urruti, reufoa galduta. Eta, bueno, nire nik egin behar nuna zan, tira, erretumaz galdu, eta bat ez utzi adelantatzen, ez? Zirkuitotan etzan erraz adelantatzeko puntuak bi zauden,
garbiak bentsat zela rekta prinsipalan amaieran, kurba itxia zegoen eta frenada fuertea dagoenez ba hor aprobetxatuz, eta bestea zan atzeko rektan, txikanan aurretik, txikana barrualdetik sartuz, ez da arraza, normalan kanpo aldetik joanak abantaia gehiago daukaz, ze barrutik maniobra oso arriskutsua egin behar baituzu. Eta, nire intentzioa bi hori zen, ez? Bi toki horietan aguantatu, banekien rufak punta gehiago zaukala, eta punta gehiago baino nakiena zen, batipat txikanan tokian frenatzen asko hobeagoa zala, rufaz barkatu, BMW-a frenatzen hobeagoa zala puntu hortan, beraz, karo, bildur hori naukan, ez? Frenatzen hobeago izan eta asko gerturatzen mazan, posible zela txikanean delantatzea, beraz. Nire zaikera guztiak zian bat alde batetik, 1,3 segundu hil lortzea, baina bestaldetik txikana baldan ondoena egitea, bera atzeko BMW-az gerturatzeko. Eta tira eta tira hain nintzen, ez dakit bueltak, ze bueltatan, ba 48 izan dizutet, ba 48 altua, ba 49 bajua gazira nibilintuela, eta 2 minutukoa. Eta, gogoratu bederatzi zenbakiko autoan nintzen, beraz esan nahi du air-ratinga puntuazio aldetik karrera honetan bederatzi darren pilotu honetan nintzela, gara hartan bentsat, orain gauzak aldatuko zian, igual aurregatik ongo nintzateke, egoatzegatik, ez dakit hori. Baina, behatzi garrena, buelta lideratzen ari nintzen, eta uste eta laugarren buelta dela, ez bana bilgaizki. Eta ber posible, gero xao jarreko izuete itzuli bat ikusteko barrutikan, pixka eta salduko izuet, nola da bueltaren martxak eta nola egin behar den. 56 minutu, karrera goratu orduetekoa zen. Eta, amentxe, posizioa, distantzia mantentzen. Ja pixkat ruf hori ematen zuen deskolgatzen ari zela, beraz borroka 3 autoren artekoa izango zela. Hor BMW, Nasser Al-Khelaifi pixka lurra ikutzen zuen, eta 3. zijoana ez, hor goian zenbakia nahaztu eta saltzen diaz dakit, ze zentzu daukan horrek. Esaten zute, programa nahiko pixkat zoratuta dago. Azken filean, aspaldiko programa da, ez dena ia bate berriztatu, eta, esperimentoa egiteko jarret, baina ez dakit urrengoan jarrikoten ze ikustet datu oso arraroak ematen ditula, eta ez dakit merezi du. Baina, hemen jarritzen genuen borrokan, nire alako desioa zen 3. BMW-ak Nasser Al-Khelaifi erazingo ziola, 2. postua lortzeko. Eta karo, behai borrokan aztemazian gauza garbi zen denbora galduko zutela, eta nik ospaitea lortuko nula, bentsat 1,3 segunduko abantaia hori lortzea. Eta hori lortzen manun bientzat kalterako zen, beraz, beraiek listoa baldin mazian, 3. bentsat listoa baldin mazen, ez zion erazotu beharko 2. nahi. Ez bazi joan 2. ez bazen juten, bentsat 2. oso motel, eta hau da, ni alde egiten ari nintzela, ez? Ikusten dula berak, segundu bat hobetu dezaiokela, ez? Behai pentsatzet 3. horretik etziola asko atakatuko. Eta behaiena hoxe ze, mantendu, nik akatzen bat egiten nuen lortze arte, edo rendma pixkat makaltzen nuen begiratzeko. Eta ez dakit horri izan den pixkat kanpo aldea ikutu nula. Bai, hor kanpo aldea ez. Hor, ez uste urrengo bueltan dala. Ez zango nuke, urrengo bueltan izan daitekela.
gertatu zena. Seguruenik orain ikusiko dugu. Ez nago seguru, baina bueno, ikusiko dugu. Zeneko akatz txiki bat izan nuen, eta garaipena iaia eskutatik aldeiteko moduan izan zen. Beraz. Beste buelta bat, liderkoa, niretzat orain denbora pasa eta pasa hori zen niretzat garrantzitsuena. Hor, naizetako 1,8 segundu ipini, zegoen 1,8 segundu azpitik zegoela zaten nahi zuet. Iruditatik ikusita. Eta usten dut buelta hontan dela akatsa egin nuela. Etzen akatsa handia izan, hau da, edo lurreta arten itzala, edo trompoat egin nula, holako zerbait, baina kurba baten ikusiko zute arriskutsua edo oraingo kurban, oen datorrena, Schumacherren ezea, bain lehenengo ezkerta egiten dezu, eta bain eskubita, bai hortxe inoen, lurra ikutu nuen pixkat, eta slowdowna eman zidaten. Hori zer da, denbora batean velozia makaldu egin behar dut. Ze hor suposatzen du jolazat, abiaura irazientela. Ba ez amen etzen izen. Ba momentuz ez du nahi agertu. Uste, bosgarren bueltan zala, baina ez dakit, ezki ibiliko nintzen. Edo akaso igual pasatu da, ez dakit, ba bueno. Zela, ez dakit, ikusten deunez, momentu batean jarriko izuet, jarrikoet gezki, bai pasatuta berko zuen. Ez, bederatzen, urrengo bueltan da, bale. Beraz, oraingo bueltan ikusiko dugu. Ez dakizatik bosgarren bueltan zalakoan, pentsatzen, no? Eta ez, orain da, bigarrengo bederatzearen bueltan, orain egin nuen akatsa. BMW-a neko gertu zan gainea. Eta iaia karrera kostatu zitzaitena, lehenengo posizioa bentsat kostatu zitzaitena momentuz. Zebanekien bigarren sartzen manitzan, jartzen manitzan, BMW-ak frenatzezun bezalako ondo, bai lehenengo kurban, eta bai txikanan aurretik, adelantatzeko bi toki horietan, zail izango nuela rufakin adelantatzea. Eta gainera nasar alali hau ezautzen nun, rukafetik, leheno esan dizuten bezala. Eta asko kostatuko zitzaidan adelantatzea, ze ondo defendatzen zuen pilotoa da, rufkapean izan genituen borrakak, eta ondo defendatzen zuen pilotoa zen, beraz, banekien, bigarren, lehenengo posizioa usten banion, berez eskuratzea izugarri kostatuko zitzea dela. Bueno, hemen oso gertu atera zen BMW-a, Schumacherren ezean sartu nintzen, ikuste zute pixkat atera nintzela, eta baina eman zidaten hemen slowdowna. Eta, bueno, slowdowna pentsatu nun, bueno, hemen ezkerretea hartuko jat, barrutik makalduko jat, BMW-a momentaten lehen eta dana jarri zen, baina zer gertatu zen? Slowdowna aguantatu nun, justu eman zian, denbora intzuna, eta azeleratu nun eta paralelo hartu genuen azkeneko kurba. Kurba honetaraino paraleloz jarretzen genuen, hirugarrenak aprobetxatu zuen, aber lortzezun posizioa, baina frenatzen nik irazien nun hor denbora, eta nena ondotan etorri zitzaitan, ze hirugarren zijoana eta bigarren nahi adelantatzea, eta nazerra dali hirugarren jartzeak, hemen tartetxo bat atera zian, segundu ingurukoa edo segundu eta pikokoa. Eta klaro, oan japia egin besteko reufat zaukaten. Beraz, oan txezan, pentsatu nun. Bueno, aritz, faio egindek, oain kontzentratu haik, gainera behaiek denbora tarte batea zaudek, 1, pikora, eta aprobetxatu behar diago, ez? Aprobetxatu behar diago zeiteko. Buelta hau, 1,3 segundu horieta juten gean, reufua galdu, eta banekien ben reufua galduzkero,
alde egiten hasiko nintzala. Eta ja pixkat ez dakit, ez oten nintzen alde egiten, ze irutzen zait, distantziak pixkanak handitzen zihuztela, bizualki mintzat bai. Eta karo, behaiek orain papel hori zuten, azerra lalik orain bai zintziola itzuli, ze bestela orain erasotzen aztemazian berain artean borrokan, orduan bai benetan alde ingo niela. Eta, bueno, kurba itxia. Eta peraigamen Tokio isi izan zuten. Eta ikusi nuen zeatik, retroizoretik ikusi nuen, alako kepiskatu atera zela, eta pentsatu nuen, bueno, jazta, batko mairu segundukuta horietako denbora pasatxo gehiago etxo, uste lau segundutara edo igozela, lau terdi ingurura edo. Eta esan nuen, bueno, orain de denbora, hor gaina ikusten dugu, kanpoa atera. Zela, behai, pentsatzen Tokio hori eta gero pixkate, momentu horiek urduritazun pixkatekin egoten zea, eta pentsatu nuen, oain aprotxatu erdea, biak urduri ongoitu, kalkarrei pasatzea honaiko diote, o bronka botatzen nahiko ditu. Gaina rufa gerturatu intzitzaioen, beraz pentsatu nuen, beira, oain piratu erdiat a muerte, distantziak aldian gehienak handitu, hori bai, beti ere ritmo komodo batean, ez gehiegi arriskatu, ze, karo, lehenengo posizioan dago, gehiegi arriskatu eta paretan kontra estampatuta amaitzen maet, baderki ez, karrera osoa pikutara. Eta ber, kamera, ai, funtzionatzeari la dio programak, arberiz ejekutatzen eta pixka bugeatuta da. Barkatuko jazue. Baina, bueno. Airra izinen. A ber. Barko kamera. Pixkat zuek ikusteko. Eta bueno, urrungo bueltan esango izuet nola den kanbioak eta pixkat nola izaten da, ez? Buelta bat Nürburgringen auto hontan. Hemen kurba hontan. Oain leheno esan deten Schumacherren eseak. Eta ja distantzia politia ateratzen nahiko nintzen zeurazki bigarren nahi. Eta nire intentzioa izan, ez? Oain erremoko modu bat aurkitu. Akatsik zein, hori da garrantzitsuna. Zaldia dago lasterketa munduan. Lehen amaitzeko lasterketa bat, lehenengo amaitu egin behar da lasterketa. Eta teoria hori hainitzen aplikatzen, ez? Lehenengo amaitu egin behar dutela lasterketa. Eta, bueno, hau da oantxe lehenengo rekta principala, metakoa. Tope azeleratzen da, 6. martxaraino igotzera irtentzea. Eta, bueno, hemen rasante aldaketan frenatzen aztentzea, lehenengo martxaraino gestentzea, apilizeraino botatzea, horneko aldapa dago. 2. martxaraigo, ez tezu 3. sartzen, pixkat aguantaitu duzu, 2. gora igotzen zu, hemen zabaldu 3. Hor, 2. ez dakiziatik ez duen jetxi, 3. egin duen dena, ez dakit igual jetxiko nuen, 4. goraino justiotzen zea, ez, 5. gora igona ez, batzutan 4. goraino egin dezakezu, limita hori jotzen, beste batzutan 5. kurba hau 2. martxan eskuinera, eta baina tope beda 5. martxa sartu arte, 6. ez da sartzea komeni, hemen piano aldan gehien hartu, eta aldan azkarren hartetzeko, zeuan hau aldan azkarren egin behar da. Hemen 4. martxaraino igotzen zu, Schumacherren ezeak afondo ezin dezuen, ni bentzat ez naiz atrebitzen, eta ez dakite inal izango dane, arrisku gehiagi data. Eta bueno, hemen 3. martxara jaitsi, hor barru-barrura saltatu, hemen 3. hau ere, fondora hau ere importantea hemendik ondo ateratzea,
rektan abiadura izateko, eta bueno, atzetik auto bat baldin baukazu zea, ez izateko arazoa. Eta bueno, hemen 6. aiatzen zea, 100 metro, 150 frenatzen azten zea, 3. martxaino, barrura bota, txikana pasatu, eta bueno, hemen 4. 2. martxara jetxi, berez, kanpo aldetik batipat, zabaletik barrura hartu, aldan, abero azkarren atzatzeko, eta bueno, hau da, azkenean, buelta bat, Nürburgrinei ez, ikuste zute hor diferentzialia pixkanak handitzen joan. Eta buelta atzuk egin goitu gaurra, zen momentu ze, oain, hau izan zian, emoziori gabe, bueltak eman. Eta pixka gertuatuko paradan ingurura, buelta. Orantxe ikusiko da. Beno, 20. bueltan ja amaitzera guazen, atzeko rektan sartuta geunden. Eta geldialdia 23. bueltan egin nuen, 21. ez dakit. Baina, bueno, horratzetik autoat ikusten zute, baina, bueno, doblatu bat zen, beraz, lasai, neko distantzian aukan bigarrenari, ja ez dakit 13 segundu horrelako zerbait ez nion ateratzen, desente denbora. Gaina beraiek oso azkarra intzuten geldiketa, beraz, hori niretzat abantaia zen, ze beraiek oien kombustile asko kineon gongo zian, nik azkenengo buelta hauek kombustile gutxikin egin nituen, beraz, denbora gehiago iraziko nien. Beno, hor auto bat ateratzen, doblatu baita ere. Ez molestatu, beraz ondo. Gaur, liderra topatzen zunean doblatu azianen eta errespetu gehiago ematen dizu, ez? Eta, bueno, hor jarraitzen nun. Eta, bueno, oso gustora sentitzen zen egia da, aurreko beste bi karrerak egin ditunak honen aurretik, Nürburgringen. Ez nintzen alako gustora sentitu ez, alako sentsazio honak izan, lasaitasuna, erritmo ona, inertzia zateratzen buelta honak. Aldiz, karrera honetan ez dakit temperaturatik zergatik izan zen pista oso aurkitu nuen, ere motivatuta lehen, niko konzentratutan egon. Eta, bueno, ba hoxe, buelta osonak egiten jardun nintzen, denbora irabazten. Eta gainera hori ikusi nuenean bigarrenak eta hirugarrena oso azkar sartu zirela zehara, boxesetara. Ba, bueno, pentsatu nuen, beira, oso eharki, ze oainik buelta ekstra batzu dauzkat, ez dakit 4 edo 5 buelta izan zian gehiago nik kombustile gutxirekin, beraz, pentsatu nuen, bikain, zeoan buelta hauetan beste igual segundu bat edo ateratzen nien bueltako, beraz 5 segunduko koltsoi bat iraziko nuna, gauzak ondo egiten banituen. Eta 5 segunduko koltsoi horiek ere balio ziaten boxesetarako sarreran inungo txorakeriek ez egiteko, ez? Gauzak lasai hartzeko, tartea izango nun. Bueno, 5 segundu horietatik aparte, naukan tarte egin da naukanaz, azken finean izango zian, amasei bat edo, bueno, tarte hori naukan, ez? Beraz, amasei tarteko hor segunduak galdu lezketen boxesetara lasaiago sartuz, ez arriskatuz, azkarri sartuzkio estopango hau jartzen dizuete, 10 segundu, 15 segundu ez dakizen batian, geldik egon berra, eta, karo, hori arriskutzu zen, karrera irabaztea nahi banun, beraz, toguntak ere galde batera utzita, hor niko zahaldu nintzen, zeure niko off-track bat egingo nun. Piskat patinatu zin, baina, bueno, gauza handirik gabe, kontrolatzeko erreza. Eta, leheno ez dizuetena esan, bigarren splita zan, hau? Splitak ez dakizuen lontzat. Errezinen lasterketatara jende asko apuntatzen da, ez? Demagun lasterketa hontara apuntatu zela, 120 pertsona, beraz, errezinek egiten ditu 30 pertsonako lau lasterketaz berdin sortu. Eta, bueno, lehenengo splitan egoten dira pilotuko honenak, bigarrengoan egoten dira bigarren honenak, puntuazioan arabera juten da, ordenatzen jendea. Eta, bueno, ni bigarren splitean egon, oraindik ere lasterketa gehienetan bigarren splitean egoten naiz. Egia da,
lehenengora sartzeko igual aukera izango nukela zenbait lasterketetan, baina lasterketa gehiago egin behar ditut, espero etena udan egitea. Eta irutzen zait erreitina zenbaki bat markatzen duna. Eta bueno, hemen boxez eta sartzen, arriskurik gabe, tontakerik egin gabe. Eta bueno, erreitin hori igotzea pixkate. Nahi den. Ze irutzen zait, minimok gauzak ondo egiten baitut, ez dutela arazo handik izango erreitina igotzeko. Oain momentuan 2080 olako zerbait daukat, ez naiz goratzen. Eta, bueno, irutzen zait, igotzen jarraitu ezakela, ez dakit non dagoen nire meta. Baina, bueno, egia da kontinuazio asko ez diotela ematen simulatzeei, beraz, maila. Eta, bueno, raterata, eta lider jarraitzen duen, eta lasterketa maintzeko 10 minutu tardi falta zian. Eta amendik amaiera arte, lasterketan nahiko lasai izango zen. Buru bera handirik gabe. Eta, bueno, salto txiki bat engo dugu azkenengo bueltatara, ikusteko metara sarrera, eta oantxe naiz. Beno, sartuta geunden jada azken bigarren bueltan, hau eta beste buelta bat faltazian, ustet, bai green flag dago, beraz, bai hau eta beste bat faltazian, hor denbora hori pentsen du, baina denbora hori pixka bugeatuta dagoela irutzen zait. Eta, ze bestela, white flag izan beharko zuen. Baina, bueno, esango dizuet hau azkenen bueltan, ez? Eta seguru. Ze doblatu batei aurreratu niola justustu ustet ze aurretik. Bai, urrengo bueltan izango zen, ze McLaren naranja horre izin. Azkenen bueltan adelantatu niona, eta gertuago zegoen... ez, behira, orantxa aktualizatu da, last lap. Azkenen buelta izango zen, McLaren hori doblatu aurretik naukan. Buelta hau nahiko lasai egin nuen, ez nahi tontakeriarik, doblatu ekin arazorik ez naukan, ez nuen nahi. Naiz eta lasai, oso lasai egin buelta, McLaren harrapatzera iritzen zen, beraz oso motel konbertzio McLaren horrek, ez dakit talkan batu zaukan, edo motorrak pixka jodituta zaukan, edo zerbait. Baina... harrapatzera iritzen zen, eta adelantatzera, gaina ustatz izan zela, ez dakit, hemen rekta hontan izan diteke. Sentsazioa daukat naiz eta hor last lap ipini denbora gizki dagoela, eta urrengo buelta dala. Bai, hala izango, ze gogoratzen ez metatik pasatutakoan ez zegoela hain urruti McLarena. Beira, ez daukat adelantatu da, beraz, bai. Orain sartzen nintzen benetan azkenengo bueltan. McLaren agertu naukan. Alde atetik bildura ematen zen McLarenak, ez pentsatzen nuen, oain trompoa egin da aurkitzen bat ze ardian edo, pista ardian edo, baina, karo, ez nuenan denbora galtzen jarratea alperrikako, ze bigarren nahi tartetxo bat atera nion, eta nahi nuen denbora tarte horire izan, ez? Erakusteko karrera etzela izan, karrerat justuan irazin duna, ez? Hau da, karrera lasaitasunez ez dut izango, baina pixka dominatu nula, ez? Erritmoan markatu nula, eta bueno, tartetxo batekin irazin nula, beraz, onena izan itzala. Eta, bueno, ja, kurba gutatik azkene baldiz pasatzen. Batipat olak kurba kritiko batzuk zauden bildura ematen ziana. Batipat hau Schumacherren ezeata, baina, bueno, oso motelat hartu nituen, azeleraioa pila bat hemen soltatuz. Beira hor txikana pixka zainez. Baina, bueno, egia da, esan dizutenean, no, ez? Hain gustura sentitzen ditzen arritmoz eta, ze... enun
enun askore jetxi behar izan erritmoa, ze oso segurtasuna handiakin sentitzen nintzen, eta beira, hori karrera askotan ez zaidana gertatu izan da, ez? Ia da, kontinuazio pixkat eman niola besteetan ez detela lortu izan, hor oso ondo apartatu zen doblatua, kanpo aldera jun, makaldu, eta utzi trazada honenetik liderari pasatzen. Eta azken okurruan sartzen nintzen, nire lehenengo lasterketa irazten duna iRacingen ez, baina Blancpain Sprint Seriesetan bai, eta metara sartzen nintzen, ezeak eginez, ospatzeko. Eta lasterketa irazita metatik pasatuta. Momentu honetan, izugarri gustora neon, txaloa jotzen, ez dut gezurri esango nire guztia. Txaloa jotzen nahi nintzen, ze iRacingen oso zaila da lasterketak iraztea, ez da bat ere erraza. Eta, bueno, hemen derrape batzuk egitean nahi ditun, baina etzin ertetzen, eta nik esaten un, Jesus, ba, zer raro, auto haue ezin izatea derrapea egitea. Eta uste toantxe konturatu nintzala, pentsatzen nuen, zer de Monteratik ezin dut derrapeik, Eta konturatu nintzen, klaro, eske trakzio kontrola jarrita dukat, auto hauek eman itein dute. Eta, klaro, totalmente desaktibatu nun, eta, bueno, oain hasi nintzen. Garaipena ospatzeko donuts batzuk egiten, horko pentsatuko zuten, hau gilipoia za, derrape egina nahi dana. Baina, beno, momentu hortan hain gustura negoen derrape egin behar nitula. Eta, bueno, emaitzen hor derrapea eta dana paretan kontra jo, baina, bueno, ja berdin zitzaidan. Eta ez da saltzen. Emaitzak, auskalo, hauek ez dira, karrera hauek, gidari oso ona diata gainera. Ba, bueno, Haurez? Ba, bai, hor, azkenea horrela amaitu zuen lasterketak, nire lehen, aretzo dero solak. Bigarren ikusten dutenez Nasser Alalik horrek bukatu zuen. 10 segundutara gira zan, bukaera aldera ritma pila bajetxin nun, eta lasek honitzen. Pila bajetxin nun, baina, bueno, igual segundu bat galtzen nun bueltako. 15 segundu eotetik, ba, bueno, 5 segundu galdu nituen. Eta, bueno, alare 10 nahikoa izan zen. Eta bat bukaran hori, ez? Eze horiek egiten ere hor beste segundu terdi galduko nuen. Baina berdintza, 10 segundu irazi nun, hori da garantzizuna. Eta hau izan zen, ez? Nire garaipena, lehenko garaipena Blancpain Sprint Seriesetan, eta momentuz bakarra izan dana. Zoritxarrez, egira lasterketa asko ez ditu dala egin. Beraz, oain udan gehiago egin eta beste garaipenen bat ekartzenetan, kanalera. Eta nahiko nuke garaipenen bat zuzenean ekarri, zuek ikusi zazuten erreakzioa. Eta, bueno, jarreko izuet pixkat overlaia kenduen goet. Lehenengo itzuliko irudia jarreko izkitzuet. Eta, bueno, iRacing ez, simulatzea edat ez dana osoikoa iraztea, ez bentzet piloto gu ez dalako piloto arruntentzat, hemen kamaran, istripua hon zanan. Ez dakit kea ikusiet, akaso istripun bat egon zan, auskalo, horrektan istripua egotea nahiko handia irutzen zait. Baina, bueno, hemen ikuste zute, lehenenak nahiko kagadain dientzun, baina gehiro behiratu nun eta etzen tipo bat txarra dena edo garepen gutxi dituna, oseak desentetan lehen ertendako pilotua zen, beraz, ondo jakin behartzuna eta ez dakiziatik egintzun. Lehenagotik, kurbaino lehenagotik azeleratzen hasi, zantzioa zertu zioten, eta hortik aurrea erointzat erdez ezaten da bezala, bia libra izan zen garaipenera, gero egia da erritmo hona ezarri nula, baina, bueno, azken finean, merezitako garaipena ez, akatz gutxien egiten dituna eta ondo egiten duna merezi dira gaztea, eta azkarren jundeana, noski, beltza hau berez azkarra zen, baina akatzak egin zituen, beraz.
Hori izan zen bere arazoa, eta bideoa 40 minututara juntzait. Ikustet, motxa nahi nuen egin, baina ia karrea oso hain beteko hain zait. Eta, bueno, hemen utzikoet, espero zuen guztoka izan dela, eta lehen osan dizuen bizala. Ea etorkizunean garaipen gehiago kartzen ditudan. Ale ba, eskerrik asko ikusteatik eta horren arte.